Errekak nola, horrela izena du Bananas taldearen estudioko 3. diskoak. Musika zuzenean telebista saioa Gernikara etorri da gaurkoan. Iparragirre Rock elkarten elkartuko gara taldearekin, eta bertan ezagutuko dugu diskonen barnean dagoena. Gaur, gurean, Bananas taldea. Luzegia den, segundu hontan, zaila da irauten. Onartu arren, iragan bat dela, nahi nukena. Errekak nola, egin dut aurrera, alare barruan, bizi den oro. Errekak nola diskoaren sorkuntza, Garun eta Eztarri Aroaren amaierarekin abiatzen da. Su txikian egosi dute, taldearen baliabideen arabera. Bizitzako beste aldagaiek eragina handia daukate Bananasen, eta orduan bai gure hastapenetan, bai Garun eta Eztarrin, bai diskonetan esango nuke izan dela bizitzak eta gure gogo kolektiboak utzi digun tarte batetan elkartu gerala. Aurreko diskoan Ulia egin genuen, gogoratzen naiz, atxalde batean, eta hortik ja diskoa abiatu zen. Kasu honetan Itxuok Negar single bezala atera genuen abesti hori egin genuen egun batean, elkartu ginen horietako batean, aipatu dezun igual kontzertuen segida horien ostean. Eta igual berezitasun handiena esango nuke bai egon dela 3. disko honetan inoiz baino motivazioa handiagoa, kontestuala ere bai, eta energia asko, bai Itzalek esaten zuen epearengatik, estudio hartu eta hor bat zegoelako ere mugarri bat, baina esango nuke pixkat bizitzak uzten dion neurrian konposatzen duen talde bat gara. Bakoitzak ideiak igual etxean separatuki eginez, eta gero bai hori kolektibizatu eta produktiboa diren sesio edo asteburuak eginez kasu honetan. Nik uste orain dela urte terdi, 2 urte, buelta hortan hasi ginela lehenengo ideia osatzen, eta oso pixkanaka eta modu naturalen jundan zerbait izan da. Pentsatu gabe oso ondo zenbat kanta egin nahi genitun, diskaren bat osatu nahi genuen edo EP txikiagoren bat. Eta bai izan dela luze xamarra agian denboran hasieran, eta gerora ja ikusi genunean forma hartzen zijoala, bai jarri genula fetxa bat grabatzeko, eta horrek prozesu guztia azkartu du, eta bai jarri genula astero geratuko gea astelehenero lokalian, eta bagoaz pixkat prozesua azeleratu eta kanta gehiago egitea. Bai, normalean prozesua hori da, naturalki azten da dana, norbaitek riff bat ekarri edo sortzeko gura hori ez, eta gero denok batea egiten du, garatzen dugu ideia eta ateaztan horrela. Disko berriaren kantuak lantzeko, taldeak egonaldi bat egiten du Elizondoko etxe batean. Bertan borobildu ziren kantu asko, bai eta kantu bilakatuko ziren zirriborro berriak. Fetxa pare bat gorde genitun, tipo eskapadatxo bat egiteko, uninan, Elizondora, tensibo bezala ez, edo egin genuen pare bat abesti edo borobiltzeko eta amaitzeko, eta demoak grabatzeko bai, holako eskapadatxoak lagunden egin digu abestiak ongi grabatzeko, demoak o demo politak sortzeko. Bai, nik uste eskapada hauek ziala katalizatzaileak zian. Azkenean, mila zailtasun dazkagu bostok elkartzeko, agenda komplikatu dakau, eta orduan gordetzen genitu nolako asteburuak, ja ez 5-6 ordu egoteko elkarrekin, baizik eta igual 40. Eta 40 horietan asko aurreratzen genuen. Inolako kanpoko eragini gabe, saiatzen ginen hor bostok egoten eta mugarriak izan diala diskau ateratzerakoan. Ia diskosoa egin du Elizondon. Eskapada horietan egin dugu diskosoa azkenian. Aipatzen zen gainera, kojo ensaiu lokala, baina berez, hauen interesgarria ez daukagu ensaio lokalik. Beraiek Adrenalaixokoak badute lokal bat, guk ere bagenuen Madrilekin, Xabik badu beste taldeenekin, baina bildu izan geranean oso momentu puntualetan izan eta konposizio eta garapen hori gehiago egin da Irika aipatzen zituen asteburu horietan. Hauen lokalean egon izan gera, kakauete batzuk jan eta brainstorming batzuk egiten, baina nik esango nuke diskonen
komposizio aktibo gehiena aipatu ditugun eskapada horietan egin dugula. Joan ginen ideia batzukin, baina azkenian 2 ala 3 abesti han egin genituen, ez? Azkenian. En plan intensibo eta ideia batekin joan, baina azkenian 3 abestekin atera. Hori izan interesgarria, ze azkenean gentozen etxeko lan batzuk eginda eta horri forma emateko nahian, baina azkenean elkarrekin bostok egoteak eta iritzia emateak danok eta interakzioak ideia berriak ekartzen zituen eta bukatzen genuen ideia berriak bukatzen, ontzen. Eta oso produktiboa izan zen, zeratik batzuk adibidez ni bateria egiten, ordenagailuan, bestiak letra, bestiak punteo bat, eta azkenia izan zen superproduktiboa. Ibaiertzean dabil, berriz bueltako bidean, urak aldetu dit, nola dara magnekea, garesti baita beti, ez bere iztea, poza eta pena, zuri garena, ez ere dena, jabezu lekure, uazta, lehan, zoriona izen, uazen, barreratzeko, sentitzea izen, nire lehentasuna, baina gertu zinen. Taldeko musikariek bide luzeak dituzte hardcorearen edo post-rockaren errepidean. Bananas talderekin eremu berrietan murgiltzeko saiakera egin dute. Sustraiak ahaztu gabe, bide berrien bila. Bai, nik uste deno gatozela bakoitzaren ibilbidean asko gustatu zaigun estilo batetik, asko konpartitzen ditugu gainera. Eta beti diogu, Bananas izan zen, momentu batean atera zen disko bat, euskeraz aldaera hori eman geniezaioken, kasu honetan Tuxi Amore guztio maite dugun, eta gainera sonikoki ere evoluzio oso berezia duen talde baten erreplika egiteko nahi hori, baina nik uste ere bai hauek hardcore melodikotik, hitzaletani ez dakit nondik gatozen, baina instrumentala hasi eta gero poperizatu zen, post-rocketik gatoz, eta dena konpartitzen dugu azkenean nik uste musika zaletasun bat, eta hau bai izan zen nik uste oinarri oso finko bat zuena, baina era berean abia puntuan beran mugari gabeko talde bat. Bai, noski nik beti esaten dut, izugarri eskertu dudala Bananasek ematen didan askatasun hori. Zeozer ekarri lokalera edo norbaiten etxera eta balioa duela sentitzeak. Zagunik ez zorionez ez dagoela oso beste taldeen gandik edo beste taldeen eraginpean. Hau da, gustatzen zaizkigu, baina oso gurea da bezala. Bakoitza gatoz leku batetik, baina ezagutzen ditugu bestea ere datorren leku horiek, eta orduan ez dakit naturalki atera da. Lagun artean kantuak egitea izan zen taldearen lehen ideia, zuzenekorik gabe. Denborarekin etorri dira kontzertuak, eta horiekin batera, taldea sendotu eta taldeago egin da. Hasiera baten kontzertuak egiteko asmoi gabe sortu zen, 5 kanta egin genituen, inora iristeko asmoi gabe, eta oraindik uste dut zuzenekoak jotzea taldearen ezaugarri garrantzitsu eta beharrezko bat. Bai, Garunta Estarri izan zela tarteko zerbait, zuzeneko bat egin nahi genuen, eta handik aurrera pixkat zalantzan geratu zen zeingo genuen zuzenekoekin eta talde bezala ere ze dinamika hartuko genuen. Eta 3. disko honekin nik bai ikusten dut, bai sentitzen dut gogoa pixkat kontzertu sorta bat egitekoa eta zikloa iztekoa etorkizun ez ezagun bati. Sortu zen zuzenekoak emateko nahi hoi, nahi genuen egin, eta beti freskotasun zea horrekin, no? Eta azkenengo bidaietan eta hori komentatzen dugu, kriston musikariak garela, como que... Ez dut esan nahi. Ez, oso ondo uztartzen baina adibidez, nahi zuen riffak eta soluak eta gartxoten ahotsa eta letrak eta bai bere redobleak eta erritmoak pila gustatzen ezkit. Simpleago da, baina nik asko ikasi dut, eta hori superpolita da. Gure betiko taldeekin
prozesuak eta dena badakizu eta berdina da, jendea, el team, baina gero zuekin adibidez asko ikasi eta hori da superpolita. Nik uste dut gure alde dagoela, eta humiltasuna handienetik diot, edadeak igual eraman gaitu horrela, baina nik uste bakoitzak izan duen ibilbideak ere, musikaren mundua eta egite hau izango balitze joku bat, baina instrukzioak badakizkigu eta pasa ez dakit egin dugu, baina Bizkarrean ditugu bakoitzak milaka kontzertu, badakigu zer den ondo jotzea, gaizki jotzea, inorentzako, jende askorentzako, 40ko gaztetxian, BBK Lifeen, Kanadan, Sudamerikan, eginez, eginez. Orduan, espektro guzti horrek denoi ematen digu nik uste gauzak egiteko perspektiba asko natural bat, eta irik esan duen bezala, kasu, igual hain simplea, igual inongo presiori gabe, askotan norberak ezartzen dion presioa bere buruari. Inongo presiori gabe gozatzeko plaza libre bat, ez? Diskoa etxetik urrun grabatzen dute, San Feliu de Guíxols herriko Ultramarinos estudioetan eta Santi García soinu teknikariaren gidaritzapean. Musikariek grabaketaren esperientzia sakonki bizi nahi izan dute, talde osoa bateginik grabaketa saioetan. Bai, bete-betean asmatu duzu. Bai, gure helburua zen etxetik urruti estudio bat aurkitzea, zeinetan gustora egongo ginean, egia zen, azkar egingo genuen lan, agenda kontuengatik, eta horregatik jo genuen Santi Garciaren estudiotara. Asmoa zalako bostok egotea, kanpoko eraginik gabe, familia lanak eta danak pixkat beste plano baten utzita, Santirekin bagenekin kriston soinua lortuko genula, eta halaxe izan zen, eta izugarri pozik, emaitzakin. Guk beti Adrenalizen behintzat dugu bakoitzak bere instrumentua grabatu eta beti bezala, ez? Baina horrengo honetan, adibidez, Itzalda biok batera grabatu genuen, eta oso polita izan zen. Eta oso naturalki atera zen, eta nik uste gainea hori nabaritzen dela pixkat soinuan eta diskan. Eta horrek niretzat izugarrizko balioa dauka. Naiz eta pila urtez jo dugun eta grabatu dugun, ez dugu inoiz estudioko esperientzia hori izan, ez? Ezan soinu asuntu bat, baizik eta bilatzen genuna zan hori, elkarrekin egotea, ez dakit, sei bat egun, eta egunerokotasun hori bizitzea eta talde bezala haztea. Bateriekin hasi, eta gero bajua beti bezala. Gero bi gitarrak eta listo, bakarrik 4 egun ginen bertan. Eta dena oso askarri izan zen. Ez genuen eduki denbora produkzioa egiteko eta horrelako gauzak egiteko. Izan zen pixka eta pinon, baina, gauzak onak eta gauzak ezain onak. Esperientzia hortan bai pasartzea da soinu berriak bilatzea, bere ampli eta bere bateria eta bere trastu guztiak erabiltzea, bai pedale aldetik, bai prebioak eta mikro ezberdinak eta gure ampliak ez genuela ez gitarrana eta ez da bajoana eta bai, orduan pixkat soinu aldetik pixkat aldatzeko bai, baina probatzeko nahian ere bai. Diskoa 4 egunetan grabatzen dute, ideiak argi eta gauzak probatzeko aukera imuzin egin gabe. Ez dago gehiegizko produkziorik, eta taldearen egungo egoera ondo islatzen duen disko gordin bat da. Nik badaukat damu pertsonal bat, presari gabe zer izango tezan, baina berean badaukat harrotasun oso handi bat. Presa honek ere eragin digula pila jarri eta gauzak modu batean egitea, eta horregatik geratu da
geratu den bezala eta ondo esan dezun bezala, pixkat jungera askatasun horrekin probatzera beste pertsonatek ze perspektiba emango zigun, baina zorionez perspektiba horren baitan gure area aurkitu dugu eta egin dugu guretik esfortzo handia eginez eta egia zen uste lan txapelak entzeko moduko lana gehatu zaigula. Ematen du denbora gehiago behar genuela eta ez dut uste. Horregatik esan dut da. Presarekin egin dugu, baina ez tipo denbora gehiago behar dugu eta azkenian ez. Ni oso postik geratu naiz. Eta izan da bilatu zerbait krudo. Ez superprodukzio bat, ez sartu instrumento gehiago izan da. Gu garen bezala izan da. Oso bananas. Oso bananas, oso krudo eta palante eta praktiko eta ondo. Eduk izan bagenitu igual beste, ezakizte esan, 6 egun Santirekin grabatzeko, batek daki ze sartuko genuen eta zenbat aldenduko ginen igual, hain ohikoak agun bere alakotasun horretik. Horregatik diot, dela bi aldeko txanpon bat eta nola ez arrotasunak irabazten dio. Baina ez gara geratu, tipo... Ez, gogoekin. Apamo. Azal bat urdina azteko batek dina begiekin idatzi eta erraiekin kantazazu esan zenira arratxale hortan zoraitik ez dutaztu gogo bat dituzanuen ez diteuzen gedi horren beste emateko eta ez dikaki beti. Erraietatik irteten diren kantuak eskaintzen ditu Bananas taldeak. Ahotsetan nabari da hori gehien, emozioak, sensazioak eta ezinegonak eraraziz esaldi bakoitzean. Bai, nik pertsonalki ez dakite erraia ez da beste lekutik kantatzen eta zorionez Bananas ere bada niretzako plaza bat non hori libreki egituko aukera dudan. Beti gustatu izan zait beste kantatzeko erak ere bai, baina ez dakit hardcoreak edo musika gogorra bat duen bisteralidade puntu hori. Beti ere gure kasuan pixkat melodizatuz eta erakargarri eginez eta ez ilun, baina bai, erraietatik beti eta alba da erraietara ere bai. Ez dakit nola esan deno gatoz nun baitetik, baina ni sentitzen naiz Bostitzarreko hotel batean bezala. Hau da, gela daukat inoiz euki ez dudan ohe handiarekin, oso harmonikoa, oso ondo eraikia dagoen, oso ondo joa dagoen musika bat, perspektiba ederra duten lau musikarirekin, eta orduan ninoa hor eta nire apurra aportatzen dut dakidan tokitik. Eta aipatu nahi dut ere, Bananasen bereizgarri handi bat dela, normalean taldean beti egoten da bajista, bateria, jolea, gitarrista. Esan nuke bostok garela abestia eta musika bera lehenezten dugun musikalidadea handiko bost pertsona eta orduan iritzia eta perspektibak denak dauzkagu beste instrumentoan egiteko moduan eta oso dinamika kolektibo bezala sentitzen denik eta ez norbera bere instrumentuari lotutako musika talde ohiko bat. Finean, beti konposatzen ditugu ahotsak melodikoan. Hasieran. Orduan, gero gertatzen eguna da pixka bat garrasira iristen denean gartxot, eta nun geratu da hain ederra zan melodia hori guztia ez, eta orduan tarteka ematen diogu koltxoi hori. Nik esango nuke, kantuen egiturarekin batera, eztabaidarik zailena izaten dela melodikoa edo garrasia. Oreka hori, mantentzea. Aurreko diskoarekin egin bezala, daba aretoan aurkeztu zuen taldeak lan berria. Disko argitaratzearekin batera kontzertu bidea txikia abian du taldeak. Guretzat oso berezia da, batez ere horren honetan diska berri bat argitaratu izana eta aurkeztu izana, eta jendearen aurpegia ikustea eszenatokitik, eta berdin du berez daba-daban den Letaman gaztetxean edo berdin zaigu, baina oso momentu berezia da beti. Gertatzen zaiguna da, nahi eta nahi gabe jotzen degula pixkat
historikoa izan zen eta badabako gure lehenengo kontzertu hartara, ez orain dela 2 urte, eta hori erreplikatzea ezinezkoa da. Niretzako bigarren hau izan zen, kontzientzia handiago batekin ikusi nuen nola gure taldeare baden, bai guretzat eta iruditzen zait ikuslearen parte batentzat ere bai atzera begira da moduko bat. Eta atzematen zen jendearen bariedadean, aldartean, eta orduan niretzako izan zen kontzertu bat, baina zerbait gehiago, horrela nostalgia eder baten ariketa bat eta gauzak egiteko modu baten oraineko oroitzapen bat. Abestiak daukaten energia hori, azkenean zuzenekoan ikuste da, ez? Hor bizitzea da eta hor nabaritzen da gehien bat, gartxot ikustea hor taulan gainean, o bai jendeakin, esan edo publikoan artean, o lo que sea, garrasika eta indar horrekin eta gitarren riffekin eta hori, bai, zuzenean ikusi behar da. Hori diska batean, bai, sentsazio hori harrapatzen duzu, baina ez duzu hain bestelako bizitzen. Diseinu ederrean bilduta dator Errekak Nola diskoa. Zigilu ezberdinekin lankidetzan egin dute edizioa, beti ere autogestioaren bidetik. Diska kaleratu dugu, Usopop diskakekin, Saltamarges zigilu katalanarekin, Bekore zigilu katalanarekin ere bai, eta Lar grabazioz zigilu galiziarrarekin. Aspalditik ezagutzen dugun jendea dira eta horri pixkat segida emanez jarraitu nahi izan dugu lanean. Diska kontzertutan eskuratu ahal izango da, eta online ere bai, nahi duen antzako, Instagramen eta Big Kartelen. Agian izenburuak ekarri zuen diseinuaren ideia eta aldeantziz ere. Diseinu aldetik, izan zen grabaketa egun baten, arratsalde polit baten, partekatu genuen ze estilo edo irudiak gustatzen zitzaizkigun, edo zer geneukan buruan, eta horren arabera gero bildu ginen etxean eta hasi ginen diseinatzen. Eta egia esan pare bat ordutan genekan azalaren ideia nagusia. Eta Errekak Nola izan zen ere bai, pixka bat abestietan errepasatzen ari ginela gustatzen zitzaigun espresio bat, pixka bat, Erreka ere badoalako, gu ere bagoazelako, batzutan abiadura batean, bestetan beste abiaduran, harriak daude, edangarria da, ito zaitzake eta aurkitu nahi dituzu metafora guztiak, baina polita da. Eta Errekak ere gainera badu ez da ibai handi bat, ez da onik handitasunarekin lotzen duten ibai bat, baizik eta erreka bat, gauzak bere moduan egin nahi dituen erreka txiki bat, eta nik esango nuke gure taldea ere jarrera horrekin identifikatzen dudala. Nola ondo bizi, beste gizan irautea, balauzi, zeldutasuna, beti dago entzean, zeharkado orzean, ez dugura eskeitzean, darigun, bidez, eraikira dena, baiegun, azez, gabezia. Une honetan zuzenekoak ditu jomugan Bananas boskoteak. Beti ere, kantu zirriborro berriei bidea itxi gabe. Bai, momentuz Erreka ez dakigu itxiko dan, ibai bilakatuko dan, itsasora iristeko ez. Momentuz hori da, kontzertu sorta bat daukagu udara bitarte, udaran beste pare bat ere, eta udararen ondoren ikusiko dugu, pare bat lotzen saiatuko gera, baina hemendik aurrerakoa ez dakigu. Suposatzen dut berriz ere pixkat inspiratu eta konposatzen hasiko gehala, baina ez dakit hor. Bai? Hor dagoa botatzen nahi naiz. Nik espero baietz. Bizitzetan bai pare bat aldaketa polita. Bigarren seme-alaba dator eta obviamente etxetik eskapatu nahiko dut.